Egun hon eta ongi etorri. Gaurko mezak hauen alde izango dira. Juanita Uria, Lekaimea Azkoitiarra eta Iruñan Hilberria. Juana Carrera, Koldo Odriozola, Jesus Peña, Jesus Larrañaga, Inmaculada Segura, Luisa Cabeza, Itziar Uria, Gregorio Zudupe, Abauz Arregi Zendian hildakoak, Mauricio Aguinagalde, Estefanía Gogorza, María Asunta Aguinagalde, Juan Azpiazo, Antonio Zudupe, Emili Uria, Carmen eta María Nieves Echaniz, Jesús Mari Lete, Margarita Errasti, Cecilio Arambarri, Benita Perribai, Juanito Alberdi eta Alaba María Ángeles, Paco Juaristi, María Dolores Bizarralde, Germán Gárate, Miguel Larrañaga, Tomás Sainz, Itziar Legardareño, Arumeneko Zendian hildakoak, Larrañaga Epelde Zendiak, Larrañaga Egino Zendiak, Aramendi Etxaniz Zendiak, Rosarito Zudupe. Eguberri jaien erdian, igandea ospatzera bildu gara maiaren inguruan. Jesusen gizon egitea ospatzen ari garien jaietan, Jesus Kristoaren misterioa berritzen dugu igandea denez. Eukaristia ospakizunean. Gizakiarekin bere jaiotzat bat egin zuen Jesu Kristo jaun bera da. Gizakien bidea urratu eta sufrimendua eta heriotza igarota. Guztioi bizi berria eskaintzen diguna. Zutik, eman dezagun hasiera ospakizunari, abestuan igandean dut sortarazia. Dene batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Dene batera eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Dene batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Dene batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri ba, igandeko Eukaristia dugu, eta eguberri aldian. Eta beraz liturgiak, irakurgaiak eta laguntzen digu hau sakontzen. Esango dugu, Kristau herriaren gordailua, ondarea den, jainkoaren misterioa sakontzen. Beraz, esker honez hasiko gera, jaunari aintza abestuaz.
Aintza zeruetan jainkoari, Bakea lurrean gizonari. Txuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. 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 Zutik, mesedez? Egin dezagun otoitz. Jainko aita on eta betierekoa. Fededunen argia. Bete ezazu mundu osoa zeure aintzaz, eta argi dizdiratsu horrek eraman ditzala herrialde guztiak zu ezagutzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Siraken liburutik. Jakinduriak bere burua goresten du. Bere herriaren erdian aintzaz betetzen da. Goigoikoaren batzarrean bere ahoa irekitzen du. Eta haren indardunen aurrean aintzaz betetzen da. Bere herriaren erdian goratua izango da. Eta santuen batzar osoak ospe emango dio. Aukeratuen taldeek gorezpenak emango dizkiote, eta bedenkatua izango da bedenkatuen artean. Orduan, guztien egileak agindu zidan, ni sortu ninduenak, etxola eraiki zidan eta esan. Jakobenean bizi zaitez, eta Israel izan bedi zure ondare. Hasieran, gizaldiak baino lehenagotik sortu ninduen, eta inoiz ere ez dut amairik izango. Etxola santuan, haren aurrean egin dut zerbitzu, eta Zionen ipini dit bizitoki. Hiri santuan eman dit atseden, eta Jerusalenen dago nere agintaritza. Izen handiko herrian bota ditut sustraiak. Jaunaren ondarean
haren lurrean. Jaunak esana. San Pablo apostoloak Efesotarrai. Bedenkatua izan bedi jainkoa, Jesukristo gure jaunaren aita. Espirituaren era guzietako bedenkapenez, zeruan Kristogan bedenkatu gaituena. Harengan aukeratu baingintuen, mundua sortu baino lehen. Bere aurrean maitasunez, santu eta errugabe izan gaitezen. Aurrez, aukeratu ginduen bere seme orde izateko, Jesukristoren bidez, bere nahiaren onberatasunez, bere seme maitearengan, hain ugari eman digun graziaren aintzak, bera gorezpenez bete dezan. Horregatik, Jesus jaunagan duzuen sinistia eta santo guzien ganako daukazuen maitasuna entzunda, etengabe ari naiz zuen gatik eskerrak ematen, nire otoitzetan zuetaz oroituz. Jesukristo gure jaunaren jangoikoak aintzaren aitak eman dezaizuela jakinduri asko eta goi argizko espiritua, bera ezagutzeko. Argibitza zuen bihotzeko begiak. Horrela, jakin dezazuen nolakoa den haren deiaren itxaropena. Nolakoak haren aintzaren aberasasunak. Berak santuei oinordekotzat emanak. Jaunak esana. Zuti prestatzen gera Evangelio Santo entzuteko Aleluia abestuaz. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Hasieran bazen hitza, eta hitza jangoikoarekin zen, eta jangoiko zen hitza.
Hitz hau hasieran Jaungoikoarekin zen. Dena hitzaren bidez egina da. Eta egindakoetan ez da ezer uragabe eginik. Harengan zen bizia. Eta bizia gizakion argia zen. Argiak ilunpetan argi egiten du, baina ilunak ura ez zuen onartu. Hitza zen mundura etorritako gizaki oro argitzen duen benetako argia. Munduan zegoen, eta mundua haren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bereetara etorri zen, eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, Jaungoikoaren seme-alaba izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinisten badute. Hauek, sinisten dutenak, ez dira odoletik sortu, ez haragiaren nahieratik, ez da gizakion nahieratik ere, Jaungoikoaren gandi baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geurok ikusi dugu haren aintza, aitaren seme bakarrari dagokion aintza, graziaz eta egiaz betea. Jaungoikoa, ez du inork inoiz ikusi. Aitaren altzoan dagon seme bakarrak eman digu haren berri. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Hasierako Eukaristiaren otoitzean, ara zer eskatzen degun, zer eskatu degun, Jaungoikoari eskatu dioguna. Jaungoikoari deitu diogu fededunen argia. Jaungoikoaren bizikizuna, ideia, esango dugu, ideia baino gehiago da bizikizuna, Jaungoikoa. Argiarekin lotzen da, askotan argia, Jaungoiko argia da. Baina gaurko irakurgaietan, beste bi eratara deitzen zaio Jaungoikoari, jakinduria. Itun zaharreko jakinduri liburuan irakurri dugu, jakinduria, Jaungoikoa da, jakinduria. Jakinduria esan nahi du, gizakiaren misterio argitzen duena, eta bizitzaren misterio argitzen duena. Jakinduria Jaungoikoagan dago. Jaungoikoagan dago. Eta itun berrian irakurri dugun San Juanen prologoaren zatian, hitza deitzen zaio, Jesuseri. Hitza, jakinduriarekin oso lotuta dagoena, da Jesus da Jaungoikoaren espresioa, azalpena. Jaungoikoa beraz, Jaungoikoaren misterioarekin ari gera. Eta ze eduki duen horrek, eta ze garrantzia duen, gizakiarentzat. Jaungoikoari jakinduria, argia, bizia, deitzen badiogu esan nahi du, gizakiaz hitz egiten ari gera. Guk behar deguna. Horregatik fedea ez da zerbait erlatiboa. Ez, argitzen du, gure bizitza argitzen du. Hori da Jaungoikoa. Eta esan zaigun gauz ederra, ez da, izan da, alde batetik jakinduriaren liburuan esaten du, Jaungoikoak esaten du, jakinduriak esaten du. Bizi zaitez Jakoben herrian, eta izan bedi Israel zure ondare, jakinduriaren etxea, bizitokia, Israel herria. Ez herri hoberen azelako, herri aukeratua, Jaungoikoak aukeratutako herria. Ez herri santua, inoiz etzan izan herri santua. Beti herri pekatari.
eta buru gogor. Ez da, baina, izan bedi Israel zure ondare. Goikoaren misterioa han. Eta berriz guk evangelioan entzun dugu, hoize, hitza haragi egin zen. Persona egin zen, esan nahi du. Persona egin zen, gizaki egin zen. Eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta guk ikusi duguaren aintza. Eta horren berri ematen dugu. Kristau elkartea bera, esango dugu, Jesusen misterioaren etxe. Etxe. Eta horrek, Kristau elkartea eta Eliza oso Israel herria bezala. Santuak asko Kristau elkartean, historian zehar, santu asko izan dira. Asko. Gaur ere badira. Pekatari asko, hankasartze ugari, hori dana nahi deguna, baina eske Elizaren misterioa, ez da bere santutasuna, ez da bere perfekzioa, ez. Elizaren misterioa, berak duen ondasuna da, bere ondarea, Jesus da. Jesus da. Eta Jaungoikoaren jakinduria. Behar dugu zerbait, hori galtzen degunean, gizakiak, hori galtzen duenean, zentzua, argia, jakinduri hori, oinarria, baloreak. Ze gertatzen da? Aur parkea erre daiteke, gaur bezala askoitin ez da. Aur parkea erre. Gizakia itxutzen danean, edo alkohola eta droga nagusitzen direnean, personaren balioa galtzen direnean, persona izaten uzten du. Ez da persona. Animali basapistia, zatezun gure amak, ez da izan basapistia behintzat. Gizakiak behar dugu. Eta horregatik, Kristau elkarteak duen esatekoa, duen ondarea, duen gordailua. Jesus da, evangelioa, Jaungoikoaren egia, gizakion egia, behar deguna, behar dugu. Esaten ditugun gozei, ez dugu inorre paitzen, inorrez. Baina olako gertakizunak, ze pentsatu ematen digute, ze pentsatu eman behar digute, ze pentsatue. Edo zeinerara ezin gera bizi, edo zeinerara biziz ez da gizakiaren ona, ez da, hoixe da. Beraz jabetu behar gera, ez da, Kristau elkarte bezala, gure apaltasunean kontuz, ez gera santuk, ez guzti bezala, ez gera santuk, etortzen ez dienak ez dira santuk, denetik dago denetan, ez da, denetan, orain, zer daukagun norabide, zer daukagun oinarri, zer daukagun argi, zer daukagun jakinduri, da. Evangelioak esan du, gure artea etorri izan de, berek ez zuten onartu, ilunpeak ez zuten argia onartu, beti gertatu daiteke, beti. Baina jakin behar dugu. Eta hori gure egitekoa dela, eman zaigun, Jaungoikoak eman digun ondare hori, adieraztea, berri honaren testigu izatea, esatea. Esaten dute apaltasunez, baina egiz. Eska dezagun laguntza hori, Jaungoikoari. Zutik jarririk egin dezagun geure fede aitormena. Sinistende
Sinisten dut, sinisten Eta egin dezagun beraz otoitz, jarri ditzagun jangoikoaren aurrean gure beharrak. Bere Eliza onginei handi zaindu dezan munduko erromezaldian, eta bere hartzainei lagun diezaien bere eginkizuna betetzen. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. nazio guztietan bakea nagusitu dadin, eta herri guztiak egunetik egunera Kristoren jaiotzak mundura ekarri duen sendidetasun indarraz jabetu daitezen. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. behartzu eta gaixoek, errefuxiatuek eta gerraren zarazkia jasatzen dituzten guztiek. Ezagutu dezaten, egun hauetan, Kristok gizakientza dakarren bakea eta maitasuna. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. gure kristau elkarteko familia guztiek. Asma dezatela behartzu eta gaixoengan, Kristo bera onartzen eta zerbitzatzen. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Hala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. sagara itzazu jauna, doai hauek, zure seme bakarraren jaiotzaz. Honetan erakusten bai diguzu egiaren bidea, eta honetan agintzen zeruetako reinuko bizia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Non aita beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bidez agertu zaigu gu eraberritzen gaituen hartu eman miragarriaren misterioa. Zure hitzak gure auleria bere gain hartu du, eta gure izate hilkorra betiko ospera jaso. Horrela batasun miragarri baten bidez.
guri ere betiereko izatea ematen digu. Horregatik aingeru taldekin batean goresten zaitugu, pozez beterik, kantatzen dugula. Santu, santu, santua, iren guztien jainko jauna. Osana, osana, osana zerugo hienetan. Osana, osana, osana zerugo hienetan. Osana, osana, osana zerugo hienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza egu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu, eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio Donostiko Elizbarrutiko administrari apostolikoarekin, eta zurea dezun herri osoarekin. Eta izan gogoan, jauna, guk gaur eukaristionetan oroitu nahi ditugun zure aurrean, oroitu nahi ditugun guztiak, eta eukaristia hasieran aipatu ditugunak. Erama itzazu zure zorion betearen betea hartzera. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun,
Jainkoaren ama Maria doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide eta jarraitzaile izan diren guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeru eta zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu utzi, tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospe eta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman herriari pakea eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Erruki jauna. Erruki jauna. Emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatua kentzen duana. Zoriontsuak, onen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ez zazuitz bat eta sendatuko naiz corpus domininos de Jesu Kristo. Custodiat mei vida eterna. Amen. Kristoren gorputza. Amen.
Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, apalki eskatzen dizugu, sakramentu honen indarrak, eraberritu gaitzala eta askatu geure grina txarretatik, eta bete ditzala gure asmo on eta zuzenak. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. Eta apaizaren behikapena hartu horretiken, abez dezagun, bai eskerrak eman. bai eskerrak eman zeru Lurretan, eskerrak eman, jainkoari, guztietan diguta, honegin guri, eskerrak eman, zeru lurretan, eskerra jainkoari, menderen mendetan. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztiduna, baitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak jainkoari. eta igande ona igaro.